da fotosintesia. Ura eta gatz sustraietik ura eta gatz minerala sortzen dute. Eta izerdi gordina osatzen da. Izerdi gordina hostoetaraino bidaltzen da. Hori zurkaren bidez bidaltzen da. Hostoetan karbono dioksidoa sartzen da. Eta izerdi gordinarekin elkartzen da. Guztiak eta sortzen dute eta oxigenoa hartzen dute. Izerdi landua egiten dute. Egoten da. Janariaren eta izerdi landua osora bidaltzen da. Hori zurka liber olbiden bidez. Eta hau da fotosintesia.